gaude Euskal Herria Bilduko kideok Edinburgoko auzolangile batean, Clegg Millarren, eta hemen Radical Independence kanpaineko kideak ari dira kaleskale eta etxez etxe jendea animatzen boska emotera. Ikusten ari garena da langileen boska, emakumeen boska, ezinduen boska eta aurrendako etorkizun bat nahi dutenen boska baietza dela. Eskoziak bere bidea egin nahi du eta eskubidea dauka noski eta gaur zorionez modua dauka eskubide horren erabilera egiteko eta bueno, espero dugu benetan baietzak irabaz dezala. Horrela izango ez balitz ere, Euskal Herritik ispilu oso esanguratsua, oso baliagarria. Edozein kasutan Eskoziar herriak irabazi du, gaur lezio bat ematen ari da, Europaren erdian erakutsiz posible dela modu aske eta demokratikoan herri baten etorkizuna erabaki ahal izatea, ez? Orduan espero dugu hala ere emaitza baietza izatea Eskoziarrentzako, Katalanentzako eta Euskal Herritarrentzako ere garrantzitsua izango litzatekelako Europaren mapa hori aldatzea. Eta herrien Europa bat, herritarren langileen emakumeen Europa bat ere posible dela erakusten hastea.